Kanboko Marienia lurren defendatzaileen kontrako auziak gibelatu dute irailaren 9. Deialdiaren kari, jende andana bildu da Baionako auzitegian laborantza lurren defentsan. Bixente Irigara historialari baigorriarrak Bistori proiektua sortu du historiari lotutako ikerketak eta pedagogia lanak proposatzeko. Eskaintzen dituen zerbitzuez gehiago ikasiko dugu gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleo eta gaur Baionan mugaz gaindiko 3. jardunaldiak egiten ari dira Euskal Herri osotik etorritako agintariekin bihar emango dizkizuegu xehetasun guztiak. Ongi etorri. Mageniako lurren defendatzaileen kontrako auzia gibelatu dute irailaren 9. Hain zuzen, Christian Devez kanboko auzapezaren abokatuak denbora gehiago eskatu du dosierra prestatzeko, eta prokuradorea zein epailea ados zeuden. Ne bezeroak ez dira prestatuak eta epaitegian pasatzeko hori. Eta beraz gaur prest ginen eta irailean prest izanen gira ere ez da arazorik. Epaitegiaren atarian, denok gara lur elikatzailearen defendatzaileak lelopean mobilizazioa egin dute 100 lagunak. Hain zuzen, hori da mobilizazioan parte hartu dutenek salatu dutena, elkarrizketa eza. Gaurko auzia da puxinoat errepresioaren auzia. Zenta hor jende horik sartu dira, kolektibo hori sartu da, zenta bazen aspaldi galdeiten zutela auzapezari elkarrizketa bat, mintzatzeko nola egiten alginuen, eraikiak, etxak eraikitzeko lurrak hunkitu gabe. Eta ez du sekulan hon hartu elkarretaratze bat, eta behaz jendeak kesatzen da, eta horako gauzak gertatzen aldira. Ez da posible talde horrekin, elkarrizketa batek izan etare, ez du deus emiten al. Bada hor familia bat, ontasun bat baduena, ontasun horrekin nahi dute hainitz diru egin, baina hainitz diru egiteko behar du lujorrek eraikigarri bilakatu. Eta eraikigarri bilakatzeko behar beraz proiektu horren sustengatzaileak. Behar da proiektu hori bestitu behar da proiektu hori. Orden, zertaz bestitu dute, etxegintza proiektu batekin. Erranez, etxegintza behar gorrien dela eta hola nahi dute bestitu. Gero, bestituta proiektu horrek behartzen bozka, herriko hautetxien bozka. Hortako ere, izan dira gizonak, behar den tokietan, proiektu horren pasarazteko. Mageniaren afera politikoki konpontzeko afera dela nabarmen dute bertara hurbildu diren hautetsiek. Astapenetik hori hartzen dugu, eta gu hautetsiak segitzen dugu. Hortakotz ikusi ditugu bederlarrogoi hautetsi, panazka, ekar dezaten sustengoa, izan dadila debate bat herri kontseiluan, eskualeriko CAP-ben kontseiluan, eta baimena ukandugu, Jean-René Etxegarrek erranik, orain goitatzen dugu noiz izanen den debate hori herri elkargoan. Mageniaren proiektuari loturiko gatazkak luze irauten duela deitoratu dute. Luze da, eta orai herriak segitzen du. Eta holako gertakariekin, pentsatzen dut, herritarrak oraino ono gehiago mobilizatuko direla. Eta gure iduriko herriak du irabazia. Esan bezala, Mageniako lurren defendatzaileen kontrako auzia irailaren 9 iraganen da. Otsailaren 6 munduko migrazio politiken biktima direnen omenezko egunean, Baionan etorkinen aurkako operazio handi bat jaso dela salatu dute 17 elkarte, sindikatu eta eragilek. Badakigu regularki prokuradoreak egiten dituela rekizizioak edo derekizizion deitzen dena, eta polizia prokuradoreak manaturik egiten dituela kontrolak geltoki eta Lesepskaiaren inguruan. Operazio hau rekizizio bat zen ere, bai askoz handiagoa, eta ikusten zen operazio polizia handi bat nahi zutela egin. Ohikoa baino polizia kopuru handiagoarekin bereziki pausa parean dagoen autobus geltoki inguruan harrapatu zituzten. Beraz hor, aniz harrapatu dituzte, erresazen, eta gehienik 3 egun pasata zentroan joaten dira beste toki batetarat, baita ere iduriz geltoki ondoan. Barda konfirmatu da hala ere susmoa.
Jakin dugu beraz prefetak erranik 29 zirela, edabidei esker jakin dugu, bestaz ez genekien ezer. Normalki rekizizio horiekin beti badira bat, bi, hiru, lau geldituak, baina olako operazio handia ez dugu sekulan bizi izan. Izan dira bai helduak bai adin txikikoak, bat justu gure federazioak segitzen duena, eskolatua. Eta etorkinen eskubiden alde borrokan jarraituko dutela berretsi dute. Bai, behar da pasio bat izan, behartuak gira historianari girelarik lehengo liburuetara jotzea. Nik helburua nuke behar den informazioa biltzea, historialarek egin lana biltzea, eta gero transmititzea manera ludikoago batean, eta jendeak interesa ukan dezan, eta zenako ez etorkizuneko ikerlari batzuk ere hortik atera azteko edo gustu emaiteko. Bixente Irigarai Baigorriar gazteak historiaz bizi eta lan egin nahi du. Eta horretarako Bistori sortu du. Historiaren inguruan ikerketa eta transmisioa ardatz duen proiektua. Ezeitan la etxe bati buruzko historia beraz bilatzeko, familia bati buruz ere, olakorik ez dutukan oraindik, baina ezeitan la hori. Eta gero batzutan izaiten alda ere interes gehiagorekin batzuek nahi dute frogatu, adibidez, haien etxea edo haien eiera existitzen zela 1620 aintzin, eta beraz frantses legea ez da aplikatzen etxea edo eiera hor baldin bada frantses legea hemen aplikatu aintzin. Eta beraz hor dira interes ekonomiko batzuk ere gibelean eiera erabiltzeko eta barnean den zentrala. Transmisioari dagokionez jada urratsak ematen hasi da gaztea. Urten hasi gira, Garaziko ama eskolarekin, ama eskola publikoarekin, gazteluek eta egiak esituek buruz lan egiten. Beraz, hor, publiko bizikitikia, lau 5 urteko aurrak, eta beraz, aurrekin lantzen ditugu sistema, gotortze sistemak Donibane Garazi hartuz etxemplu bezala. Berdera atseman ere jokoak hortan jendea erakartzeko, erakusteko jokoen bidez ere erakasten aldela, edo ikasten aldela, eta behaz hori lantzekoa da, eta da pixka bat falta dena, atsemaiten dut orokorki iparaldean, gauza sinpletatik partituz, gaiak sobra sakondu gabe ere lehenik eman azaleko esplikapen bat, eta gero nahi duenak sakontzen du, baina bederen, denek ukandu izagun pixka bat eskema historiko batzuk buruan, aski argiak eta sinpleak. Ikerketa, transmisioa eta baita bisitak ere proposatzen ditu Bixente Irigaraik. Kanpotiarrentzat, baina baita tokiko herritarrentzat ere. Askotan hurbil dugunaz oso urrun kokatzen garelako. Hori da, pasionagarria da, ni aurkasen izelaik ezagutzen hemengo historia, ikasketen bidez eta memoriaren bidez. Oartu nintzen, ze aberastasun bat zen hemen ere historia bat izan dela. Beti pentsatzen dugu, kanpainan, landa ere muan ez dela historiarik izan, beti geldua izan dela, 1000 urtez ez dela evoluziorik izan, baina ez da bate egia. Eta horrek nu interesatzen, eta ikusten dugularik, somat gauza badiren ikertzeko, baina kondatzeko ere, hor den interesa da lekuko jendeari emaitea, eta jaitea zure etxeak olako historia du, erriunek ere, eta jendea ez da hoartzen begipean du hori guzia, baina ez pasaio emaiten jatera estudianen, eta beraz hori da helburua. Etorkizunari begira joko pistak edota eguneko ateraldiak proposatzeaz gain. Jengoenean metxalaikeela, kombinatzea, edo uztartzea mendiko ibilaldia eta bisita historikoa, eta beraz lujaldearen historia kondatzea ibilaldiak eginez mendian. Baina mendira joaiteko diploma bat behar da, aski zaila, eta beraz hainiz hortan pentsaketan, ea pastu ala ez, eta pasten albanu hori egitea mendia eta historia biltzea, eta beraz mendian jendeari esplikatzea hemengo historia. Informazio gehiago nahi duen orok Bistori webgunea bisita dezake. Ikusentzuleok Bixente Irigarairen proiektu ederronekin agurtuko dugu gaurko saioa. Bihar arte!